saio hastea egokitu zaineri eta zuen sufrimendurako, biologiarekin hasi behar dugu. Pixutxua, densoa, baina, bueno, nahi betianik biologia, eta hor ikusiko duzu, mikrobiologia, biologia molekularra, oso erakargarria suertatu zait, eta zuei ere, interesgarria suertatzen zaizuen, ezta? Baina ni hezkuntzaz kimikaria naiz, eta momentu batean ere burua birziklatu egin behar izan nuen, eta bestetik ikusiko duzu, hurrengo aurkezpenetan, izlari gehienek esango dizuetela, nik doktoregoa egin nuen, doktoregoaren ondoren, doktorego osteko egonaldi bat egin nuen atzerrian, ez da nire kasuan, ere ibilbide zientifiko ia guztia, Donostiako kimika fakultateari lotuta dagoelako. Atzerrian urte betez egon nintzen bakarrik, 3 hilabete Alemanian, eta 9 hilabetez Madriden, eta gero berriro kimika fakultatera bueltatu nintzen. Gaur egun irakasle titularra naiz, eta irakaslearen aldetik gure lana bitan banatzen da, eta da hezkuntza, ez? Hor dazkazue nik irakasten ditudan irakasgaiak kimikako graduan eta masterrean, eta bestetik ikerketa. Ikerketa da gure lanaren zatirik handiena hartzen diguna, izan ere gure ikerketa lerroak definitu behar ditugu, ikasleak gidatu behar ditugu, doktorego ikasleak, gradu amaierako ikasleak, master amaierako ikasleak, eta beste alde batetik gure ikerketak ere argitaratu egin behar ditugu. Hor daukagu zientzialariok, hor daukagu presio handian, ez da gure lana etengabe argitaratu behar horretan. Izenburuan ikusi dezue, nik kimikaria naiz, nire burua aipatu dudan bezala, birziklatu egin behar izan nuen, eta gaur egun mikrobiologian egiten du lana, genetika molekularrean, ikusiko ditugu bi adibide, baina guk aztertzen ditugu mikroorganismoak ontxoak dira. Pentsatzen zuek ontxoak aipatzerakoan burura etorri zaizuen lehenengo gauzan perretxikoak izan direla, ezta? Zuetako asko mendira joaten zaleak izango zanete perretxikoak biltzera. Baina kontutan eduki barrezue ontxoak munduan dauden ontxo espeziak 2 eta 4 milioi artean direla. Aniztasuna handia dago eta portaera asko. Hemen adibide batzuk dazkazue. Hemen dazkazuen ontxo guztia patogenoak dira, fruta eta landen patogenoak dira, beste batzuk animalia eta pertsonen patogenoak dira, baina beste alde batetik guk etekina ateratzen dugun ontxoetatik, ez bakarrik mendian biltzen ditugulako, elikagaien transformaziorako ere. Zuten da, ezta? Oain hobeto. Elikagaien transformaziorako erabiltzen ditugu ontxoak ere, izan edari fermentatuak prestatzeko, izan gaztak, dena delakoak, antibiotikoak lortzen ditugu, azido organikoak erabiltzen ditugu, eta bar. Beraz, garrantzitsua da ontxoak aztertzea. Nik egiten dugunaren 2 adibide jarriko dizkizuet. Orduan, lehenengoa da, zuzenean biologia molekularrarekin, ez dakit inoiz entzun dezuen termino hori, biologia molekularra, baina finean da, gene, proteina eta biomolekulekin jolastea. Geneak kendu egiten ditugu, geneak mutatu egiten ditugu, itxasi egiten ditugu, banatu egiten ditugu, bai? Orduan demagun, proteina batek zelula barruan duen kokapena aztertu nahi dezuela. Eta proteina hori mugitzen baldin bada, bere mugimendua jarraitu nahi dezuela. Guk hori aztertzeko, genoma mailan egiten ditugu modifikazioak, eta hori ikusten dezue, gene bati proteina fluoreszente bat itxasi diogula. Bai, proteina fluoreszente berde bat kodetzen duen genea itxasi diogula. Beraz, transkripzioa eta itzulpena gertatzerakoan, gure intereseko proteina horrek etiketa fluoreszente bat izango du, motxila fluoreszente bat izango du. Eta horrela, jarraitu dezakegu kokapena. Adibidez hemen ikusiko dezuen bideo honetan, proteina bat fluoreszentzia gorriarekin etiketatu dugu eta bestea fluoreszentzia berdearekin. Bai? Eta hor ikusiko dezuena, nukleoak ikusten dituzue, hor gorriz, eta ikusiko dezuen mitosi prozesu bat. Bai? Era horretan guk, proteinen kokapena, dinamikaz, informazioa lortzen dugu, eta ondorioz proposatu ditzakegu proteinek izan ditzaketen funtzioak. Beste alde batetik, eta aurrera jarraituko, eta hau da, erakutsi nahi nizuen bigarren adibidea, bai? Hau da, duela 2 urte terdi gutxi gora bera zabaldu genuen ikerketa lerroa, eta hor ikusten dezue goiko irudian Euskal Kostaldeko ibai ia guztiak, atxuri falta da, bai? Baina nahi genuena zen Euskal Kostaldeko ibaien estuariotatik, bai lur sedimentuak hartuta, bai ur laginak hartuta,
hor egon daitezkeen onddoak isolatu eta ezaugarritzea, ikusteko ze aplikazio bioteknologiko izan zitzakete. Bai? Hor ikusten duzue, behan ikusten dituzuen irudietan azaltzen diren mikroorganismo guztiak Artibai ibaiko estuarioan jasotako sedimentu lagin baten gramu bakar batetik isolatuak izan dira. Beraz, pentsa zenolako bioaniztasuna dagoen kantitate oso txikita. Eta bioaniztasun horren parte oso txiki bat ezagutzen dugu. Bai? Guzaiatu ginen hortik, pixkanaka, onddoak isolatzen, ikusten duzue aniztasuna, ikusten duzue hazkuntza patroiak oso anitzak direla, koloreak, batzuk mantsoagoak, beste batzuk azkarragoak eta bar, eta gero hasi ginen hauen fenotipoak aztertzen. Eta hor ikusten dituzue, ezkerrean adibide batzuk, pigmentoak jariatzen dituzten onddoen. Bai? Bioteknologian pigmento asko erabiltzen ditugu eta pigmento asko mikroorganismoetatik isolatzen ditugu. Eta horrek eskubian ikusten duzuen onddo more koloreko onddo horrek ikusten duzue baldintza jakin batzuetan, pigmentok hori kolore oso intensoa duen pigmentoa jariatzen duela. Bai? Orduan guk egiten duguna da jakin alizateko zenolako pigmentoa, nola kontrolatzen duen onddoak pigmento horren sintesia, genomak sekuentziatu, eta pixkanaka genoma horiek aztertuz ikus dezakegu zein izan daitezkeen pigmento horren sintesian beharrezkoak izan daitezkeen proteinak. Bai? Orduan, honekin amaituko dut, utzinazue, oin ja, en plan, abuelo cebolleta, pixka bat aholku gutxi batzuk ematen, lehen aipatu da, erabaki garrantzitsuak hartu barritu zuela hemendikan, desdramatizatu, egintzazue gustoko dezuena, nire iritzia da, nire aholkua da, aurrera egiteko profesionalki indarra beharko dezue, bultzada beharko dezue, eta ez dezue bultzadarik izango egiten duzuena ez badezue gustoko. Bai, ezinbestekoa. Gero, kontutan eduki pertsona garela. Pertsona garen enean, akatsak egiten ditugu, eta geura akatsetatik ikasten dugu. Beraz, ez izan beldurrik akatsak egiteko, ez izan beldurrik probatzeko, saiatzeko, bai, horrela ikasiko bezuelako eta horrela joko bezuelako aurrera. Eta hirugarrena da, bakoitzak bere bidea aurkitu behar duela. Gauza bada ze erabaki hartuko bezuen orain, beste gauza bada unibertsitatera joango zareten edo ez, ze ikasiko bezuen, eta hemendikan 15 urtera, 20 urtera zertan hariko zareten lanean. Behar bada ez duelako zer ikusirik izango ikasi dezuenarekin. Eta aurkituko bezue, gauza oso desberdinek egiten dituen jendia, eta zuek zeuen buruak ikusiko dituzue gauza erabat ezberdinak egiten. Bai? Eta hori izan nire aldetik esan beharrekoa.